Zorionez, gaur legebiltzar hontan eta eskerrak gobernu koalizioa gehiengoa daukanez, aurrekontuak gainditu egin ditugu. Tamalez, batzuek estrategia politikoa aurretzi egin dute interes orokorren baitan, baina beraien borondatea inoz ez da akordioetara ailegatzia, baizik eta bere estrategia politikoa aurrera eramatea gobernu honi kalte egiteko. Aurrekontuak elkarlan baten ondorio bat da, gobernuan barne egin den elkarlana, eta bihar den diren politikak aplikatzeko erraminta funtsezkoa den aurrekontu batzuk gainditu egin ditugu. Guk gobernuak eta gobernuak sostengatzen degun bi alderdiak, Euskal Alderdi Sozialista eta Euskal eta EAJ PNV-ek, eskuzabaltasunez jokatu egin dugu prozesu hontan, akordioa bilatu egin dugu, ez dugu aurkitu beste batzuk bere estrategia politikoan murgildutak zeudelako. Pozik gaude, benetan pozik gaude, behar diren aurrekontuak gainditu egin ditugulako, oraintxe bertan gobernuak erraminta daukalako, adostu genituen politikak aurrera eramateko, egoera honi aurre egiteko, eta gure zerbitzu publikoak osasuna eta gure ekonomia sustatzeko aurrekontuak jada ditugulako. Beraz, murrizketak ez dituen aurrekontuak gainditu egin ditugu gaur, aurrekontu sozialak, sozialdemokraziaren errezeta dituzten aurrekontuak, beraz gure aldetik zoriontzu gara dudarik.